Bada denporatxo bat, nire lagun Unai Basetak Bieldu Sostan Osforreko talde bada, Rai deitzen dana, da Bieldu Sostanetik total engantxa nintzen talde horrekin. Bada ez, talde batzuk lehenengo momentutik harrapatzen zaituena eta da Rai horretako bada. Estilo aldetik esango neuke, hoxe, pixkat 80. hamarkada bukaeran urten zen, bai pixka Bloody Valentine eskola horretatik, gero 80ko pixkat Britpop estilo orduntz behineko lan batzuk badekez, Carnival of Light eta lakuek. Da orokorrien hori, oso erakarri horrezitia eta hien soinue, bai showgaze, rock alternatibo orut, eta oso handi belen salien euren gitarra jolian. Aspaldi bada denporatxo bat, oso salei nahiena bebai talde honekin, Nothing talde da, estatu batuarra bera, da asko gustatzen jata euren bai musika lantzeko eriaz aparte, ahotzei trataera, soinuak, euren dinamikak, bai abestisek edozein puntotara bieltzeko kapazitatea gaitasun hori dekelako, ez? Eta bai, Nothingen diskue Guilty of Everything aukeratuko naban, oza, ez berezia gaitik, edozein aukeratuko neuke talde honena, baina hori zen berez igual lehenengo entzun izena bena eta gehixen entzun nabana, ez? Eta bai, haidez asko frikeatzen dugu Unai Basetak eta Aritz Maldon bai diskonekin, eta bai, hoxe aukeratuko neuke. Ba behitu, kantu bat aukeratu diot, eta pixkat, nire amai adarra jotzeko pixkat. Da berak erakutzi eztan kantu bat, da bindala gitxi bentzuna bat, da sastan, hau betik erakutzi nozun. Da The Pretenders taldien Back on the Chain Gang hartuko naban, da bai, beti melodix aldetik asko gustatzen jata, taldi bera bai, azkenan ikusi gendu zen oindala urte batzuk, da bai, aparte hori, makin entzundeko kantua berak erakuzitzeko, eta bueno, ikusi izen da aukeratzeko arrazoi. Bada besti bat, baina orokorrin esango neuke badala talde baten orokorri eduken joera bai, idazteko era, letren trataera bera. Abestixe, Red Hot Chili Peppersen Soul Squeeze da, orokorrin hartuko neban letra hori, ez? Pixkate bai lantzen dabelako hori, ez? Barruko demonio horren aurkako gatazka hori, ez? Barne gatazkak dukitio guzena, bakardadien aurkako, ez? Nola era baten bastak izan esan aurrera iteko gaitasun hori, ez? Doinu melankolikuek izen lehik ez, baina oso letra positiboa. Eta orokorrien asko gustatzen jata, lehen zauten moduen, Anthony Kiedisek dekon idazteko joera hori eta idazteko trataera, baina bai. Abesti honek eraberien behori ditzapen oso honak ekartzen eztaz, oso Red Hot sali izin ditzen ni gaztaruen, oindela urte batzuk bai, ondio gaztez ez ditzena. Baina bai, Red Hotek zati berezi badeko, eta abesti honek bai. Musikari bat aukeratzekotan Paul Wheeler aukeratuko naban, oso salien, bere ibilbide asko gustatzen jata, eta iruditze jata gaitasun handiko pertsona bat. Bai 70. hamarkadan, ez? Morri bai bat testuinguru horretan jamekin soinu hori sortzeko gaitasun horretan, bai, hirikote hartan. Gero bai, rhythm and blues, funk, jazza, nazteko gaitasun hori Style Councilen iruditzata bai, barbaridade bat, talde horrekin lortu bana. Eta eraberien bakarlari gisa bai, ez? Zelako ibilbidi edekon. Eta suerte eukin naban, da bindala urte bi ikusi naban Bilbon bai, eta bai, iruditze jata erreferente itzel bat. Da gero Euskal Herrire etorritzen, beste musikari bat aukeratu diot. Musikari hau Jon de la Fuente da. Jon de la Fuente iruditzata bere irudimena musika proiektatzeko era oso bidezgarri zera. Zelako gaitasun edekon, gauza bat hartu, enfoke barri bat emon, gauza bat planteau aurrera atara, da bai, musika zaletasun hori ikusi egiten da bai, ez? Bera musika egiteko dekon gaitasun horretan, eta musika transmititzeko dekon, eran. Nik bera Jon de la Fuente ez dut ezagutzen personalki, eta bueno, bideo ikusten badau Jonek, hoxe. Ni Aritz, Jon, Dagunen baten ez dakit, gure oso nunbaiten kolako bat hartu, nirekin o lo que sea, imagino, ez dakit. Tame Impalari buruz, ez dakit gustatzen jatu. Baina gure oso berbain, ni pres nau. Nire musika hori entzuteko itxura handixena, zango neuke, streaming bidez, dala. Eguneroko bizitza honetan,
kotxien, etxien nahuela, gehiemak kotxien entzuten dut, eta streaming bidez entzuten ez. Zorionez, gustatzen jata, da badekote oitxura bat bai viniluek erosteko eta entzuteko bai, ez gustoko jatana bezain beste, entzutoten seinale hona da, ze momentutxo bat topo musika eta entzuteko, baina bai, euneko handixena streaming bidez da. Ez dut ulertzen kontzertu bat publikoen konexio barik, publikoen berotasun barik, eta publikoen nolabaiteko gertutasun barik, ez? Dabileko aukeratu bitut, niratako zentzu handi baten bi etxe dien ape bai, azteko Zaldibarko Sorgin aukeratu diot. Zelan ez, ez da hienen eta nola jarmarrin sorlekuetako bat iseti ez gain, gu batzen gain lekua da, kontzertuak antolatzeko, edozein ekimen antolatzeko, sortzeko espaziorik egokizena, Dunize oso ondo portatzen da gurekin. Igerten da musika zaletasun hori, eina handi baten, eitxeko nahi hori, eta gauzak oso errez eitzen direla Sorgin baten, ez? Eta bai, ez bazai etorri, bintzat etorri zaitezi Sorginera, ze kontzertuek beste berotasun bat hartzen dabe. Beste jarrera bada, jenti aurrin dekozu da ez dakit. Sortzen dan giro hori, bai Zaldibartarrontzako eta bai kanpotik etortzen dako oso berezixe da. Eta hain handi baten bai, beste lekuan oso antzeko bat aipatu diot, Gasteizko Txipia tabernie da. Da sentimentu iguela da, jentie gainien dau, jentie bero dau, da jentiek oso harrera hona jotzu, ez? Eta orokorrien keinu bat egiten nahi jotzu bai Gasteiztar guztia zen, bai Txipia taberniaz da bai eurek erakusten daben berotasunaz, eta oso giro berezize sortzen da horretan, oso ondo hartzen zaitu hor. Eta igertzen da gauzak noz egiten dien bihotzez eta da nahi dielako. Galdera honen erantzune oso argi dukiot. Da, de hecho, aurreko zapatuen behizen ginen, tuzen agurre ikusten, daukeratu dioten lekue dudabarik, ikusteko lekurik erakargarrixena eta erosuena, Gernikako Iparragirre elkarti da. Ikusteko, jotzeko suerti beukiot pare bat aldiz, baina batez be ikusteko lekurik paregabi iruditzata. Eta era berien oso azpimarragarrixe iruditzea eta bai euredeken jarrerien. Zelan elkarte moduen musikari, musikazale eta borondatea hundizenaz egiten daben kontzertue eta zelan egiten daben egitara hori, ez? Hor dabiz eskaintzen hilero ez dakit izema proposamen, ez dakit izema urtien. Da zentzu baten bai, hango partaidien dako miresmen handixena. Beste hainbat lekutan musiki kompetentzia moduen ulertzen da moduen, ez? Rock elkarte askotan jentie bat abestie, han ikustotena da, ja ez dakizen bat urtetan ibilbidean jentie, gaztiekin dabizela, gaztiek ez dakize talde ikustera dabizela ensaietan, eta dan adie bat. Da hori ikusten da barra iterako orduen, teknikari iterako orduen, eta iruditzen jata miresgarriz. Eta espero beste hainbat urtien funtzionamentuen egotia Iparragirre. Bado kontzertu bat, nun bereziki miresmen handixaz gogoratzeoten. Da esango neuke izen zala hori sasoi bat pandemizatik etorri ginela, eskendule ekimen horren lehenengo pausorik emoten. Da atrebidu ginen, da egin gendun, da pandemia osteko lehenengo BHFK jaialdi antolatu gendun berri zen. Da korretanaz oso berezik egiten zala. Zentzu da ina handi baten, etxeko talde danak elkartu ginen, Worthy, TG, ez da INP joven duen, Armarri bai, Anfize joban, da oso bereziz egin zen. Ina handi baten, momentu berien kontzertu ikusten egote zinen, da hortik ordu erdire joten, baina gero barrio bajatu, dan sortu zen girue, benetan oso bereziz egin zen. Da gero, oso rekuerdo eta oroitzapen oso politxe dukete bai, aurreko ekainien Gasteizko 2000 jai bizikusi gendun horretan bai. Dotoren 5. urte hurrena izen zen, dotoreko jentiek antolatuan, da ikusten zen, euren helbururik handizenetarikoa bete zala, euren postasuna ikusten zalako. Da aparte, bertan elkartu ginen jende guztixek, bibra bardin euki gendun, danok batera, da hori ikusi egiten zen, ez? Da aparte Zaldibartik da inmengo ingurutik jungen kuadrilla horreko oso ondo paseu gendun, kriston kuadrilla jungen, da oso oroitzapen politi duket, egun horrena. Da 3. bat aukeratzekotan, suerti eduki gendun, da aurreko udan Oasis ikustera jungen Wembleyre, da olako dimensioko kontzertu baten sekule enitzen egon, da ena egon.
da iruditu jatan, benetan, dimensio hori ikusti, 80.000 personatik gora, abestizek abesten, kristonako abot, zaparradi boladi etortezan atzetik, da bai, beste ez dakit, beste esfera bateko kontzertu bat izan da, da eraberien oso hasi zaliena, da oso berezik izan zan, bai. Jon de la Fuentekin junitxo. Akortanaz, Maiabiko jaisek ziela, da ni ume banitzen, nitu neukiko, amarren nabazen neukiko, ez da pentaude. Da akortanaz, frontoien gozategi jotze bala, da amak diru emostala, artixuan kaseta da kamisetie. Da, karo, nire diru eza, baina matematikamente amak ia diru emotena, pues nire diru duzan. Orduen, hartu nituen, kaseta da bai kamisetie, gozateginak. Bitu, erosioten azken diskue, ondo akordatzena, aurreko astin izen zan, da bitu, gazte izen hartu naban Charles Bradley in Victim of Love.